Santiago apostoloren epistolatik. En ese video, direnak direna zuen tentatiak bozbide arizazue, jakinik tentatiak iraupena dakarkiola zuen sinismenari. Eta azkenera arte iraupet bat duzue hononak eta beterak izango zerate txakozenari. Zabenekoa, tentatiak ondo eramaten dituen gizona. Hoietan zintzo azaltzen denak, hartu baitu bizitzaren koloria, jatorikoak bera maite dutenei agindu bezala. Jaunak esan. Baina hori ere gaizki erabil daiteke edo gaizki bizitu daiteke. Horregatik, eustea nortasunari
grazia, gero kantan esaten dugu bezala, Virginia eta Martinia, bere odola isuri zuen, ferea aitortzeagatik. Horrek ere gogorazten digu, beti ez dela erresa izan du kristau izanea, eta ez dela zertan erresa izan behar. Jesusek bere apostoluek esan zien, ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Eta zerbait egoeratara izan da, grazia horren lekuko dugu, berak bere bizia eman behar izan zuen, bere odola isuri behar izan zuen, fedea aitortzeagatik, fedeari eusteagatik. Eta horrekin ere ejemplu berri ematen digu zen nolako fade sakona zuen. Guri tokatu zaizkigun garaia horretan, hemen behintzat, Euskal Herrian, ez dugu halako persekuziorik. Guk ez dugu inongo bidurik onera etortzeko, meza ospatu, elizan ditugu, ez dugu halako persekuziorik. Bestelako zailtasunak bai egon daitezke, momentu horretan, oan dela urte batzuk itzen hala, baina orain esan genezake ez dagoela modan, edo gure mundu berri honetan, gure aldaketa hauetan, gure gizartea dezente urrubil dela, zoritxarrez, fedearen gandik, jangoikoa eta otoitza eta egizaren gandik, aldaketa handiak gertatu dira azken hamarkadetan. Eta horrek, nahiz eta hori ez da pertsekuzio bat, baina bai zailago egin dezakela eustea. Ingurukoak beste bide batetik dikoazela ikusita, zailago egin daiteke mantentzea. Eta gure fedeari eustea, eta gure praktikari eta txikitan ikasitakoari eustea, zailago gerta daiteke. Eta hor da, gure Santaen graziari eskatu behar dugun indarra eta laguntza. Edo horrekin esan da, jangoikoari Santaen graziaren bidez. Azkenean, santuak bitartekariak baitira. Gure garai hauetan, eta garai bakoitzak bere gauza horrak eta txarrak ditu, eta gure garai hauetan eutsi dezaiogu. Eta seguru asko, ez dakit gogi, ez dakit etorkizuna olako izango den, baina historian egondu dira olako goraberak. Eta behar da, olako gorabera bat izan daiteke ere, akaso urte batzu dago, berez ere giroa aldatuko bat, eta ez dakigu gurean dira. Baina edozen kasutan, Santaen graziari indar hori, kene hori eskatuko nioke, gu guztiontzako eutsi zaiogun Jesus Santaeari. Berak bere odola isuriz emandako ejemplu horri, emandako eredu horri, jainkoaren graziaz guk ere segi dezaiogu. Eta egin ditza orain gu eskaria. Eskatuko dugu, gaurko honetan, uitziko gure herrioten alde, Santaen graziak zaindu dezala, gorputz eta animako gaitz guztietatik, eska dezakiogun jaunari. Josepa, Miguel, Juana, Lorenzo, Martín, Zabaleta, familiko difuntuak, Engrazia, Marzol, jaunak bere batean hartu, eta handik gure egin dezaten, eska dezakiogun jaunari.
eta misterio honetan zure mirariak goresten ditugulako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihurtzak, eskarrak jangoiko gure jaunari. Egokira, bai eta zuzen, norma eta beti, zuri eskarrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztio, beti egorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santu fede ikorren ederraz, eta berri ematen diozu beti zure elizari. Eta argi erakusten guri zure maitasuna. Zure sabramen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta ainotoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingero eta santu guztiekin batean, goresten zaidugu jauna, utz betean kantari. Santu, santu, santua, dira guztien, jainko jauna, zerurruran, beterik dauzka, zure biztia. Niente visto sarà là, sempre Rio. Gogoan izan jauna, mundu guztien zabaldu horren zure bizan, eramazu maitasun osoa Francisco eta Santorekin, Lorentzio gure ozenarekin, eta ez gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, biztiko itxaropenean joan diren gure izenbideak beretzekin, Jose, Paulina, Miguel Jose, Josepa, Miguel, Juana, Lorenzo, Martín, Zabaleta handako difuntuak eta Engrazia Amazon. Eta hildako guztiak ere, izazu zeura espeiere jakita. Errunkizak izkigu arren, gu guztio betiko bizitza egitzen zagun. Jangoikoaren ama, Maria Virginia Duatxorekin, haren sena Jose Santorekin, Apostu Santuekin, Engrazia Santorekin, eta izan guztietan, zure arizkide izan dere Santorekin, haiekin batean horrez ezagun. Jesucristo, zure zenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekak, zuri aita, jangoikoan guztidun horri,
Zure erronkei esker, bekatutik garbi bizi zen, eta estualietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo, jauna zure esnada apostoluen bakea usten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaio zure bizaren bakea eman batasun. Errege biziko izera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zurekin. Eta zure espirituari. Baio zure bakea. Angoiko nire zure bezala zuko pekatua, Erregino. Egin dezagun ondorik, zeruko atseginean hartu ditugu jauna, sakramento ospatu eta engrazia, martiri santua gutxiz. Apari eskatzen ditugu, zuri esker eta zuzintzo zerbitzatu nahiez, egin honek salbamena ekar dezagula ondorio Jesu Kristo gure jauna eta ez. Amen. Jakin duzu bezala, gure bezala dugu hemen, hogeita zazpia.
zure espirituarekin. Berrika zaintzen eta jainko guziadunak, aintzat eta semean eta espiritu santua, Amen. zoazte, jauna. Eskerrak, aurroituari.